Kaixo artistak, beno, irakurriaren ulermenarekin jarraituta, ja testu batzuk, azaldu genituen, nola irakurtzen den, eta oso ondo, egin zenituzten, ezta? Zorionak. Beraz, ja, lehenengo testu luzearekin hasiko gara. Hori bai, hainbeste estrategia eta hain ondo zuok ikasita, agian orain ez dugu arazorik izango, ezta? Hasiko gara? Nola hasiko gara? Testua irakurtzen besterik gabe? Ez, ezta? Oso ondo. Berdin da zenbat aldiz irakurri, ez badugu estrategiarik egiten, oso zaila da. Beraz, zerekin hasiko gara? Oso ondo. Izenburua ikusten. Zein da izenburua? Belea eta azeria. Belea, agian etzaizue ateratzen zer den belea, agian ezagutzen duzu zozoak beleari, beltz. Beltza den txori bat, baina, bigarren estrategia oso ondo ezagutzen duzuenez, ez da, marrazkia eta marrazkiak ikustea, agian hobeto eta ea bakizue belea, txori beltz hori dena, egiten duena, ez da? Bai, batzutan beldurra ematen du. Ematen du zehozer, arraro, zehozer iluna, edo zehozer gertatzen ari dela. Entzuten dugunean. Eta gero azeria, bai, ez da? Zein politak diren azeriak. Noizbait ikusi duzue baten bat? Nik bai, eta sekulako oparitzua da. Bai, katagorri, bai, urtzintzekin gertatzen den moduan, laranja gorriak dira, eta ikaragarri politak. Orduan, belea eta azeria. Gero, amaieran, hau estrategia berri moduan, zehozer jartzen du, zer den gu jakiteko. Baina kasu honetan, bakarrik jartzen du Agustin Pascual Iturriaga moldatua. Baina beste batzuetan, ipuin originalaren izenburua agertzen da, baina kasu honetan argi dago, ezta? Belea eta azeria. Orduan, gauza bat bai esan nahi dizuedala. Bi animalia agertzen direnez, bai? Fabula bat dela. Zer da fabula bat? Testu bat, non animaliak agertzen diren, eta testu honek animaliekin zehozer irakatzi nahi digu. Alegia bat ateratzen da, ondorio bat ateratzen da, moraleja bat. Hala ere, komentatu genuen, ezta? Zein da estrategia gero? Agian lehenengo esaldia irakurtzea behintzat, eta lehenengo estrategiak zehozer esaten digu. Bai, lehenengo esaldiak. Zuhaitz baten adarrean, bele bat zegoen. Beleak gazta bat zeukan mokoan. Orduan, horrela hasten da. Gainera marrazkian ikusten da, eta holan, beleak, mokoan, gazta zati bat, zuhaitz baten adarrean, eta ea zer gertatuko da, imaginatzen dugu, ezta, azeriarekin zer gertatuko dela. Orduan, hortxe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paragrafo, ezta? Hor ikusten da elkarrizketa, pertsonaien artean hitz egiten dutela, narratzaileak ere zehozer kontatzen digu, eta joan poliki irakurtzen, hori bai, gauza berri bat espaldin bazara gogoratzen. Marra honek esan nahi du norbaitek hitz egiten duela. Orduan hemen nik pista emango dizuet, honek, hauze esaten duena, azeria dela. Azeriak zehoze esaten dio beleari. Eta gero ja hemen, beleak, azeriak berriro, beleari beste zehoze esaten dio, zen narratzaileak azaltzen digu. Agian horrekin hobeto ulertuko duzu? Ea ba, izilduko naiz, pausatu bideoa, eta zuk poliki irakurri. Baina pizka bat mugituko, G hau ez da ikusten horrela. Venga, zure txanda. Eta orain, nirea, baina gogoratu, ez baduzu bi edo hiru aldiz irakurri, agian kostatuko zaizu da ulertzea, bai? Zuhaitz baten adarrean, bele bat zegoen. Beleak gazta bat zeukan mokoan. Gaztaren usainetan, laster agertu zen azeria zuhaitz haren azpian. Eta beleari gazta nola kendu pentsatzen hasi zen. Kaixo, esan zion, zu zara, zu, txori ederra. Kantua itzura bezain ederra baduzu,
munduko txoririk ederrena, zeu zara zalantzarik gabe. Ho, ho, ho. Bere arroak kantua itzura bezain polita zuela erakutsi nahi izan zion azeriari. Eta mokoa, mokoa zabaldu zuen, tekoak ebak ebane kantatzeko. Orduan, gazta erori zitzaion, eta azeri bizkorrak harrapatu egin zuen. Gero, hau esan zion beleari. Hau da, azeriak hau esan zion beleari. Gauza txarra da arrokeria. Zu arroa izan zara, eta horregatik gelditu zara gaztarik gabe. Eta handik joan zen lasai. Beno, testuan bertan alegia moraleja ez da agertzen, baina argi geratzen da, bai, azeriak esandakoa. Arrokeria gauza txarra dela, bai, arroputz gehiegi baldin bagabiltza, azkenean, hainbeste eta hainbeste olako jarrera okitzaitik, agian dana galdu aldugula, eta hemen argi geratu da, ezta? Beraz, lau galdera daude, eta zure burua, zeure burua, frogan jarri, bai? Lau galdera hauesek dira. Nahi baduzu pausatu bideoa eta saiatu, agian etxeko batekin zaude. Etxekoari zein ondo ulertu duzun, bai? Esaten, bai, saiatu. Non zegoen belea? Eta gogoratu nola erantzun. Zegoen belea, edo belea zegoen. Non zegoen? Eskolan? Parkean? Non zegoen? Bigarrena, zeukan mokoan? Zeukan mokoan, edo mokoan, zeukan. Zeukan mokoan? Zagar bat? Zeukan ba? Intxaur bat? Edo ze? Venga, zuk esango duzu. Nor agertu zen, haren usainetan? Bai? Zein pertsona edo nor edo zein, bai? Agertu zen haren usainetan. Agertu zen haren usainetan. Edo, haren usainetan agertu zen. Ze nahi zuen? Nahi zuen. Itxaron, pausatu bideoa, frogatu. Eta erantzunak emoten, bai, bukatuko dut bideo hau. Baina itxaron, nahi baduzuzuk erantzun, pausatu, Pausatu duzu? Egin duzu? Txin. Eta orain nire txanda. Bai? Belea zuhaitzean zegoen, edo beto esan da. Belea zuhaitzaren adarrean zegoen. Mokoan gazta zati bat zeukan, edo gazta zeukan mokoan. Azeria agertu zen haren usainetan, edo haren usainetan azeria agertu zen. Gazta lapurtu nahi zuen, ezta? Azeriak gazta lapurtu nahi zuen. Zelan egin duzu, zenbat puntu? Dandana primeran? 4 puntu, bikain? 3 puntu, oso ongi? Ala, 2 puntu eta nahiko da? Venga, aurrengoan hobeto, ezta? Beste bat arte artista...